Hemen hasten da historia guztia. Francisek Jessicari moda duela gustoko aitortzen dio. Zergatik uste duzu zuk ikus nazakezula eta besteek ez? Historia honen gai nagusia laguntasuna da. Bi lagunek Andy eta Roland ezagutzen dituzte. Rolandek, Francisek eta Andyk Jessicaren heriotza aztertu nahi dute. Jessicaren heriotzaren arrazoia beraiek egitea pentsatzen zutenaren berdina zela konturatu ziren. Zein izango da Jessica hiltzearen arrazoia? Zergatik egin ziren Jessica eta Francis handiren lagun? Anima zaitez irakurtzera!